arratsalde on danoi. Eskerrik asko berriz hirugarren urtez jarraien olako ongi etorri egiteatik. Egin ezan, gar frontoien bizi izen deunak, bai, frontoia jaueanin, lehenengo urti izango zan, eta lehenengo herrile seguru asko intertutzeko final batea aiatzeagoen olako ongi etorri egin digunak. Hando de horrezkari batzuk, txalo bat lehi etago. Eta gero frontoien bizi izen dena, ez da gintzik. Egile da frontoi barruen pelotan aurten nagutzi izen gehala, baina frontoitik kanpoa fiziko honek dana arrazaitu. Leheunak horratzen da, ezkerra emateo garaien lehengo direktibako ire ezkerra eman edizkou, keutxin buru dala, hau ire txalo bat, udaletxeko ire bai, asko lagundu duelako. Frontoi berrien zaila du handi, baina bueno, egun ematen ailagoa. Eta lehengo zuzendaritzakin batea, Patxi azka horta etortzi zaigu burura. Beak lan asko entzun azpeitiko pelotan alde, jakin orkatzek 24 urte bete ditula. Gu orkatzekin hasi gea, eta orkatzekin zahartu nahi deu, eta orkatzekin batea beste herriko taberna libre eta zabali nahi deu.